Horixe maiteak gaurko erronka zein den jakin nahi duzue? Orain honetan, historiako aroekin jolasean arituko gara. Zer moduz moldatuko dira gure lehiakideak? Ikus dezagun, erronkanon! Izaskunan! Lagunok prest eta oso gogotsu ditugu gure gaurko lehiakideak dire Ezkerregalean talde Laranjako kideak! Eneko zer moduz? Ondo. Gogotsu? Bai. Oso ondo. Aizue, badi, hauek ere gogotsu datoz eta nire Eskuinegalean talde Urdineko kideak! Domi, zer moduz? Ondo. Oso ondo pasatzen ari zarete. Bai, hemen oso ondo gaude. Oso ondo, aizu Domi, gogoan aldituzu historiako aroak. Bai. Gutxi gora bera? Bai, gutxi gora bera. Aizue, ea gaur zer moduz moldatzen zareten. Erronka azalduko dizuet. Adi egon, begira, hemen atzean dudan denbora lerro hau osatu beharko duzue eta talde lana oso garrantzitsua izango da horretarako. Ea, pilotak garraiatu beharko dituzue ontzietaraino, sortu dudan tramankulu berri honekin. Ontzian papertxo bat hartu beharko duzue eta papeltxoarekin itzuli beharko zarete berriro ona. Lan horiek eginda, denbora lerroan kokatu beharko duzue papertxoa. Ulertuta? Bai. Oso ondo presaudete! Aizue, minutu bakar bat izango duzue erronka egiteko eta aro gehien ondo kokatzen dituen taldeak irabaziko du. Lehiakideak probatu dituzte estrategia desberdinak lagunok! 3, 2, 1, denbora! Oso ondo! Talde Urdinak hartu du lehenengo papeltxoa, badatoz! Eta Laranjak ere bai, hau pasuek, Asko biderrez jauzi jasku pelotie, baina azkenien lortu egin dugu. Ze papertxo hartu duzue? Aro gara kidea. Oso ondo kokatu! Ai, Laranjari pilota erori zaio! Oso ondo bi kokatu dituzte talde Urdinek eta beste bi talde Laranjak. Bizko ere repasatu bierko gendun, baina lortu engu. Lagunok, 30 segundu gelditzen dira! Talde Laranjak beste papertxo bat hartu du, zen papel hartu duzue? Erdiaroa. Erdiaroa eta nondoa? Erdia, noski baietz. Hau pasuek! Eki, zer moduz ari zarete? Ondo. Zaila da? Bai. Zaila dela zandu, Gatza izen da, baina azkenien danok lortu dugu. Oso ondo, badator talde Urdina berriz ere bikainari zarete. Ze papertxo hartu duzue? Erdiaroa. Erdiaroa! Oso ondo, Markel, zein hartu duzue? Aro garaikidea. Aro garaikidea, eta aro garaikidea azken alda. Bai? Bai, oso ondo, gero ikusiko dugu. Superrondo pasedot eta berriro nahi du jolastu horretara. 3, 2, 1, denbora! Burutu dugu erronka eta hauek dira lortu ditugun emaitzak. Ikus ditzagun ea zuzenak diren edo ez. Talde Urdineko kidekin hasiko gara. Talde Urdineko kideak 5 aroak kokatu dituzue eta horietatik 2 zuzenak dira, baina azkenengo 3 alderantziz jarri dituzue. Izan ere, erdiaroa da, erdian doan aroa, izenak berak esaten duen bezala, ondoren aro modernoak jarraitzen dio eta aro garaikidea da azkena. Baina izue 2 ondo egin dituzue, beraz txalo handi bat zuentzako! Oso ondo! Bikain, ikus ditzagun orain talde Laranjako emaitzak. Zuek ere 5 aro kokatu dituzue, oso ondo. Horietatik 3 dira zuzenak eta 2 dira okerrak, izan ere aro modernoa eta aro garaikidea alderantziz kokatu dituzue. Honen bestez, gaurko irabazleak dira talde Laranjako kidea! Oso ondo aizue, errepaso handia jodiegu aroei, Orain urrengo azterketan hobeto egingo duzu, ezta? Bai, ezta, Domi? Bai. Oso ondo, aizue, badut opari txikitxo bat gaurko irabazleak izateagatik. Zuentzat, Makusiko frisbea!
Oso ondo aizue guztion artean jolasteko talde urdineko kideekin ere bai primeran aritu zaretelako. Eta aizue beti errepikatzen dugun hori esango dugu. Parte hartzea dela garrantzitsuena! Aupa Gernika!